Egunon, zenbait kritika irakurrita, lehenik eta behin, zera esan nahi dut. Hau ez da plazarik egokiena eta Neroni ere ez naiz islaririk egokiena, gai honi buruz hitz egiteko. Nahiago nuke mila aldiz, gure filologo instituzionalen adierazpenei entzun, hemen islari jardutea baino. Halere, egokitik mentsduguna zilegitik gainezka dugu. Zaindu ez den belazean sasiak nagusitu direla deitoratzea hori da zilegi ez dena. Euskal Filologia Instituzionalak 7 hilabete izan ditu irulegiko testua patxadaz aztertzeko. Eta aurkikunduaren aurkezpen ekitaldian eskaini digun tutik ez dugu ulertzen hitza da desegokiok lanean jarri gaituena. Pedro Miguel Etxenikek antolatu dituen Passion for Knowledge jardunaldietan, maila goreneko ikertzaile eta baita Nobel saridunak ere, ikusi ditugu fisika eta kimikaren baitako ertzertzeko ikerketen berri ematen. Tankera humil, adeitsu, eraginkorrean. Jakituri maila askoz ere apalagoko entzuleriari, kontu zail eta ulergaitza konpreniaraziz, dakitena azalduz, eta ez dakitenaz ere, beldurrik gabe hitz eginez. Hipotesiak eta espekulazioak entzulekin partekatuz. Tankera hurbila, berdintasunezkoa, laikoa, Ipar Europari eta ustez euskaldunoi ere dagokiena. Ustez diogu zeren hemen usteak erdiak ustel. Irulegiko testua 7 hilabetez aztertu eta gizarteari haien iruzkina aditua eskaini behar ziotenek, ekai horretan huts egin ez ezik, Sinedieko isilaldi orokor bat ezarri nahi dute gainera. Zuhurtziaren izenean eskatuz, beste inor interpretazio lanetan has ez dadin. Irulegiko eskua eskritura sakratuak eta beraiek jainkoaren interpreteak balira bezala. Beste herrietako tankera nagusitu da gure artean eta oso eite itxusiko harreman markoa geratu zaigu. Hainbat zehaztapen oroitaraziz doitzea komeni dena. Bat, irulegiko testua ez da filologo instituzionalen jabetzapeko jostailua. Euskaldun guztien ondarea da. Bi, filologo instituzionalek euskal gizartearen zerbitzuan dihardute. Eta beraz, euskal gizartearen interesa, haien interes partikular eta korporatiboen gainetik dago. Eta hiru, nagusitu behar den gizartearen interes horren barruan, sartzen da, besteak beste, irulegiko testuaren inguruko iritzi aditua gizarteratzea, une bakoitzean jakin daitekenaren arabera. Eta hau guztia ez da beste munduko gauza, ez da neurrizkanpoko eskabidea. Eskatzen dudan hau da gutxi gora bera Lazarragaren testuaren aurkezpen ofizialean egin zen gauza bera. Beste nor naik zer nahi idatzita ere, testua ez da igatzen, ez da ezabatzen, ez da galtzen. Hona hemen ikusten dugu Sanedrina, eska bat Passion for Knowledge horrekin kontrastea egiteko irudia. Burugabekeriak idazten badira ere, beude, arlo guztietan, gai guztietan eta herri guztietan beti bada burugabekeriak idazten duenik. Terraplanistak esate baterako. Hogeita bat garren mendean terraplanistak baldin badaude nola espero liteke irulegiko testuari buruz norbaitek zentzugabekeriak ez idaztea. Ez da zer gertatzen. Irakurle aztiak bereiziko ditu batzuen eta besteen esanak. Eta bereizteko gauza ez dana, hobe pake-pakean ustea, arekin tematu gabe. Artarainoko zuhurtzia eskariei eta gainerakoen ahotsak isilarazteko nahiari, zientziarekin zer ikusirik ez duten arrokeria eta apaizkeria usaina darie. Tanere ustez, soberan daude. Eta, bueno, ba, atariko hau eginda, sartuko gea hainbat ikerketaren inguruan gustatze zaizkidan edo nahiko nituzken nahiko nuken giroaren ingurua zerbait esatea ez da. Nik ez daukat inorekin asarratzeko inungo asmorik honek ez dakize bokal honek alako bilakaera duelako edo beste ze dardarkari horrek
ez da gize hotxa uki behar duelako. Osa, benetan, nire haserreak erreserbatzen ditut gauza importantetako, mendu Ukrainiako gerraren irudi bat, eta hain urruti joan gabere, ba, gure artean bada, negu hontan hotza pasako duenik. Nik gauza biret, gauza seriotako gorde nahi nituzke haserrealdiek, ez da. Eta, bueno, partikularki esango dut nire lagun batek kritika publiko bat egin didala, kontu honi buruz komentarioak egin ditu delako, eta, bueno, baina, berarekin sagardotegi egiteko geratuta nagoela. Hitz egin beharrekoak hitz egiteko. Benetan, giroa pixkat, gaiztotutako girontatik ateratzean ikustet ere oso importantea dela. Bueno, nik beraz errespetu osoz irakurtzen ditut beste iritziak. Naiz eta ados ez egon. Baldintza batekin. Tramparik egin gabe egiten diren saioetan. Trampa zer esan nahi dut. Bueno, norbaitek interpretazio saio bat egiten badu eta lehen hitzetik azkeneraino interpretazio bat egiten badu, xapo. Hor, begiratuko dut, gustatuko zait, gehiago, gutxiago, baino erabat respetatzen dut. Trampa esaten diot, esate baterako, ba, itz guztiak ez itzultzeari, edo puska bat hartu eta ara hemen hau jartzen du, eta beste puska bat hartu eta hemen hau jartzen du. Eta tartean gehatzen denari, pues, hola, despistatzen bezala, ikusi ezpagenu bezala, hortxe gehatze zaigu, mokordotxoa, eta bueno, horri ez digu kasorik egiten. Hori da trampak egitea, ez da? Edo testuan ez dauden hitzak eta letra multzoak sartu, txertatu, txerto bat hemen, txerto batan, beste txerto batan, urrengo horrian beste bi txerto, eta ja, eguarritako arbola bezala dana bolaz bat, dagoenean, orduan esan, begira ze jartzen duen. Hori esaten dio trampa. Bueno, zorroztasun minimo bat behar da. Ta, horren barruan, pues, errespetua. Bakoitzak esaten duen arentzat. Alare komentatu nahi dut, matematika pixka bat, ez harritu. Olako testu bat, eta horrelako bai, aspaldiko garaietara jotzen dugunean, hau da, matematikatan ikaste genuen ekuazio sistemak bezala, ez da? Ekuazio sistema simpleak ziren, ba, bi ekuazio eta bi inkognita, esate baterako, horrek soluzio bakarra du. Baina, beste sistematan, inkognitak ekuazioak baino gehiago direnean, hemen daukagu bi ekuazio, ikusten duzu bi ekuazio, baina ekuazio bakoitzean hiru inkognita daude. Inkognita gehiago, ekuazio baino. Inkognita gehiago, informazio baino. Hori da, ba, testu honetan, eta aspaldiko kontu ez dihardugunean beti gertatzen dena. Zer gertatzen da sistema hauekin? Ba, sistema hauekin gertatzen da, ez daukatela soluzio bakarra. Soluzio bat baino gehiago dute, izan infinito soluzio dute, baino ez edozein soluzio. Hemen ikusten baduzu, ekuazio hauek, isak bost, y-ak minus bat eta zetak 0 balio dutenean, hau kumplitu egiten da. Baino, isak bi minus bi, y-ak iru eta zetak bat balio duenean, baita ere kumplitu egiten da. Esan nahi dut, ez da pretenditu behar, honen interpretazio bat dut. Ez, honen interpretazio bat dut. Gehiago dalako ez dakiguna baino. Orduan, soluzio bat topatzen da, koherentea da, xapo, oso ondo. Segi beste baten bila. Seguru, bilatuko duzu, izango da, beste modu bat interpretatzeko. Informazio gehiago ez daukagun bitartean, ba, dana da, aldugun soluzio koherente guztiak topatzen saiatu. Bueno, hauek esan da, berez, insistitu nahi dut idea horretan, ez da? Ez dakigu ezer. Olako gau gai bati urbildu behar zaio, umil eta apal, aitortuta, ez dakigula ezer. Eta zerotik anasi. Gauza okerragoerik ez dago, olako testu bati urbiltzea baino, zer jartzen duen aldez aurretik jakinda. Aldez aurretik dakinak seguru kale egiten duela. Horrek seguru kale egiten duela. Ez dakigu ezer. Ez dakigu, bueno, gutxi gora bera, badakigu, bai, ate batean dagoela, ate gainean, etxean, bueno, abegiko hortasun mezu bat izan daitekela, ongietorriko mezu bat, baina esate baterako ez dakigu ze klabean idatzita dago. Ez dakigu solemnitatezko esaldi baten, edo ironiazko esaldi baten, eta honekin gogorazi nahi nuke, esate baterako, euskaldunon aspaldiko agurtzeko modua,
Ironiazkoa da, zer modu zaude apaizako beto. Bueno, ba, hori ere gogoan auki behar dugu interpretazio garaian, agian horrelako ironiazko formula bat egon daiteke, ez dakigu, hori ere ez dakigu. Beraz, aukera guztiak buruan izan. Gogoa garbi izan. Ez aldez aurretik esana badakit hemen ze jartzen duen, eta hau edo bestea jartzen du. Ez, gogoa garbi. Edo zein seinale harrapatzeko erne. Tartean sartzen dut besteek idatzi dituzten gauzak. Zerbait arrazoi bat badute, ez da? Aldez aurreko usteak baztertu. Ez egoskortu interpretazio batean. Ustet gauz horiek metodo bezala eta jarrera bezala importanteak direla emaitza txugunetara iristeko. Beste bat, argibideak nun nahi bilatu. Aspaldiko kontu ez ari garenean ez konformatu disiplina bateko informazioekin, disiplina batek ematen duenekin, ez da? Informazio gutxi dagoenean izpi bakoitza da garrantzitsua. Da egin behar dugu testuaren azterketa, egin behar dugu arkeologiari begiratu, historiari, geografiari, toponimiari, dialektologiari, hizkuntzalaritzari, eta noski fonetika, diakronikoari, hori izango da guztien egiaztagarria garaibateko. Eskolan bederatziaren egiaztapena egiten genuen bezala, ezta? Goitiko soa izan, alegia, testua eta estu inguruari osotasunean begiratzea, ez horrela, letra bati, zea bati, ez pixkate atzea egin, eta dana osotasun batean ikusten saiatzea, hori ere importantea da. Zorrotza izatea ere importantea da, ez alde-alde ibili izan ez, bueno, gutxi gora bera, hau izan daiteke letra hau, baino agian beste bat, edo agian beste bat, eta komeni zaidan ez nik egin nahi dudan interpretazioako, ez, zorrotza, zenbat eta zorrotzago, orduan eta garantia gehiago emaitza on batera iristeko, ez errazkeritan ibili. Eta, esaten dugunez, anitz soluzio egon daitezkenez, edo anitz proposamen koherente egin daitezkenez, ez batekin konformatu. Bat zehatu ezkeo, alare, pentsatu, eta ze beste gauza esan zezakeen honek, ezta? Baina, hori denak metodologiari dagokionez. Edo, bueno, niri gustatzen zaidan, edo erabiltzen dudan metodologiari dagokionez. Eta horrein ja, sartuko gara, azterbidea, egin dudan azterbideak izan dituen urratsak komentatzera. Bueno, nondikan hasi nintzen, jakinda zorioneko kontatu ziguten horretan, eta gero letra entxalada bat. Aurrena begiratu niona izan zen, aurrena erreparatu nuena, bi segidan zeudela. Eta euskeraz, bi ekin nik ez dute hitzik ezagutzen. Beraz, esan duen, toki egokia izan daiteke hor, bereizteko, ez da? Bereiztea ikaragarri importantea da. Hemen garenok hitza dana segidan idatzitan, norbaitek zatitzen badu, hemenga eta renok, hortik anezta zeraterako, biztan danez. Egoki zatitzea oso importantea da, oso, oinarri-oinarrizkoa da. Ordan, bueno, nik nire proposamena izan zen hor zatitzea, hortik anaztea, ez da? Eta hor zatitakoan, ikusi nun, ezkerretara kebe, hori izan zen aurreneko gozien. Ezkerretara kebe zegoela. Kontxo, ezkerretara kebe, kebenik ez nuen ezautzen kebe itzori, baino jebe bai, mitologian eta hainbate ipuinetan eta irakurritan nuen jeben edo hemen esateko siberuan. Bueno, kontua da, bila hasi, beti orotarikoakin, edo orotarikoan ez badaba interneten eta euskaltzaindiak eta filologoki argitaratuta dituzten materialekin, eta kebe hori topatu nuen bidangoz. Bidangoz, erronkari, zaraitzuko muga. Kebe. Bueno, zorioneko kebe, zorioneko hemen, ondo emate zuen, esan nahiaren aldetik, eta gero, urrena izan zen, te hori, te edo de izan zitekela jakinda, zorioneko dene ematezu, egokiago ematezun, tekin baino, dekin ulertzen zen, dena ere, zehatz-mehatz, ze hitzak dien esatea baino erresago da ulertzea, nahiko ondo ulertzen da, zorionekoa hemen dena, edo hemen dagoena, edo ulertzeko erresago da, zehatz-mehatz hitz bakoitza zein den esatea baino.
Gero, eskuineta, ekirateren. Ekirateren, bueno, ekirateren ikusten duzunean, aurreneko gauza, nik ikusten dut genitiboa, posesiboa, ekirateren, Juan Joseren bezala. Horrek esan nahi du, ekirate izen propio bat izan behar dula. Eta ekirate, toponimo baten izena du. Baina, bueno, jendea, garai hartan ez izen familia izena, izango zen Aristi Muñoz esaten dugun bezala, ba ekirate izan zitekeela, ezta? Bueno, hortikan hasitzen, Markatuta kebe, eta gero ekirate. Ba ekiratekin, ba lehen esaten genuen goitiko soa eta danak informazio puskak dauden tokira bila joateko, ba hementzen Nafarroko toponimiaren datu basea jo, eta han ikusi nun, ba, bazala, ekira so. Eta ez dago besterik Euskal Herri osoan, ekira, ekira so, so, ugaritasun sufijoa da, dakigunez, eta, bueno, ba, ekira so ikusita eta ekirate izan da, esan nahi du, ekira erroa badagoela, eta, bueno, ba, erro horrekin, ba, toponimian, erabiltzen dien gero sufijo edo zeakin, ba, ekirate, ekiraso horrelako izenak sor daitezkela. Bueno, ikusten duzunez, baitare, pixka bat, enmarkatzeko, irulegi ikusten duzuen ondagoen, irulegi dago justu urbanatzailean, Arga eta Aragon ibaien artean, bidankotze hemen dago, hemen dugu kebe, eta hemen dugu ekiraso, gero ikusiko dugu ze euskera mota dan horra saltzen dena. Bueno, hori egin ondoren, urrena izan zen testuan ba, egitura bat topatzea, ez da? Oso bapatean, edo nahiko bapatean egeri den, ez da? Ekirateren otirtan eseakarri eraukon. Bueno, niretzako da, hau erderaz zerbait esango dut, ba, los redonios de las lugatenas se entrinkan en el bandulfo. Esango banu, ba, inork ez du ezer ulertzen, neronek ere ez, oantxe asmatu ditu dalako hitz hauek, baina espainola danik inork ez du duda egingo, ez da, bueno, posa golako zeho zart, ez da, ekirateren otirtan, ezeak harri eraukon. Euskera, goiti beraino. Bueno, nahiz eta, zer esaten duen ez dakigu. Zorroztasunari helduta, claro, hemen norbaitek esango du, ba, zergatik ekirate eta ez ekirateren eta ez ekirraterren edo zergatik eraukon eta ez erraukon, ezta? Bueno, hor sartzen gara erreren asuntoan, oi kurioso, begiratu bat eman bat zaio, merezi du. Hemen ikusten ditugu dauten erre guztiak, eta ikusten dugu testuan bi erre bereizten dirala. Hau da bat, zorionek hori dagokiona, eta beste guztiak, ikusten duzue, ikur berdinaz idatzita daude. Orduan, eskaini zaigun interpretazioa da, zalantza ere, gaur ezagutzen ditugun ere, apala edo emea, eta erre dardarkari fuertea da. Bueno, hori batetik esan beharra dago, ez dirudila euskara zaharrean horrelako gaurko bi erre hauen arteko distantzia edo bereizketa hain garbila, gaur bezain garbila zenik, ezta? Hor baditu, ez dakit, gerok ezagutzen ditugu. Hitzak urrunago joan gabe, badugu arotz eta arrotz. Itz beretik datozenak, baina evoluzio hortan bi itz diferente bihurtu dienak erraren auskeraren arabera, ez da? Baina, bueno, ezagit iparraldean ibili baldin bazarete edo kantatu baldin bazuzue oianian zuin denetzer, goratuko zarete, bigarren apaldien nola esaten duen, naiz bozkarioz ezari, guk ezari, esango gendukena, ezari. Oso erre zea erabiltzen dute, ez da, eta izigarri esaten dutenean ere, ez da izigarri guk esaten duguna. Bueno, beraz, asunto horrekin,
Hipotesi bezala plantea daiteke, oan dela 2000 urteko erreak agian erre bakarra zegoela, edo bi baldin baziren ere, ba, nahiko hauskeran bata bestetik nahiko hurbil zeudela, ezta? Bueno, horrela, hori horrela hartzen baldin badugu, orduan ze demontre da zorioneko? Zatik, er eta erre berdina baldin badia, zergatik ze hotxa da, erre diferente bat idaztera behartzen dituena edo behar hori sentiarazten diena. Eta, bueno, orokorrean iberiera eta euskararen arteko diferentzi fonetiko nagusia asperena da. Asperena da. Orduan, bueno, pentsa daiteke guk guretzat hemen Gipuzkoa Bizkaian erre asperendunik ez dugu ezagutzen, eta orduan, ba, oso arrotza egite zaigu, baina han oso korrientea da. Eta erhaiten erabiltzen dute, eta erre asperenduna benetan belarrian beste erretatik oso diferente ematen du. Eta hipotesi bezala, plantea liteke, hipotesi bezala, hemen daukagun hau erre asperenduna izatea, eta beste guztiak, ba, gaurko ere eta erren arteko hots bat, berdina izango litzatekena denetarako. Bueno, hori planteatuta, ba, egiaztatzeko, zehara jo, orotarikoa jo, eta ze gertatu zen, ba, zorhi, ZORHI, heldua esan nahi duela, maduro, frutoei eta sartzen, eta pertsonei ere, ba, esan daiteke, sasoioneko, zorioneko izango litzateke, sasoioneko, eta hitza hain izan da importantea, zangotzako erderara pasadela. Zangotzako erderan gorde da, eta soriko, gauza bat, fruto bat, hemen esaten da, los están maduros soriko, sorika, esaten da. Se aplica al fruto o fruta bien sazonado. Sasoi honeko. Beraz, bueno, ba, hipotesia egin dugu erretxe haute zan, eta ez dakite gileo bezurra dan, baino, iztegiak ematen digu horretarako soluzio bat. Eta askoz ere, errazago geratzen da gainerakoaren interpretazio, zetik ekiraterren, ba, errena ezpazan, ekirate, ba, oso interpretazio traketxak ez zaigu, baina ekirateren hauek danak erre bezala interpretatzen baditugu, asko errazten da interpretazio lana, ez da, zetik ekirateren orduan genitibo bat daukagu, ekiraso bezala, ba, zea bat da, toki izen bat, pertsona izen bat, toki izenetik datorrena, bueno, otiertan, esea garri esan dugun bezala, gaur egun garri siberuan ez da garri esaten, eta eraukon, ba, daukagu, ba, faktitiboa edo kausatiboa, esaten da, neman, eraman, joan, eroan, familia handi horretan sartzeko aukera, eta beraz, interpretazio aukerak bidarkatu egite zaizkigu. Beraz, bueno, ez bakarrik korrespondentzia badukagu, ez bakarrik posiblea, potentea da interpretazio egitea, zatik zabaldu egiten ditu gero interpretatzeko aukerak. Bueno, eta gero, geratzen zaigu, ba, hiru hitz hauek ezautzen ditugunak. Otirtan ezeakarri eta eraukon ez ditugu ezautzen, ez bat eta ez bestea, ez daude gaurko euskera. Bere horretan. Hortik gertu, bai, hortik gertu badaude gauzak, eta oso gertu gainea, esan nahi dut, eta interpretazio koherente eta ulergarri eta txukunak eman dezaketenak, ezta? Otirtan, bueno, jo daukagu, te hau zer dan, berriro ere joko nuke lehen esan dudan iberiera eta euskararen arteko alde nagusiari, aspirazioa. Orduan, oso posible da, hori tekin ez konformatzea, zeolako, asperen badagoelako tartean. Hori da aukeratako bat, bestea izango litzake, tze izatea. Bueno, azkenian esaten duguna, danak, ez batik egin konformatu, danak zehatuz. Ta hor, ba, izan liketke, otirtan, dir brilloaren zea, otir izatea banketea. Da aukera bat, baina asmatutako bat. Otirtan irra dago bestea, irra da dantza jauzia, beti ere
hortxe, ipar ekialdea garamatzate hitzoiek danak, danak, horke komentatuko dugu. Otirtan baita ere, ba, hoxe, irtan izatea eta asperenakin, otertan izan diteke beste bat, eta hoide, hertu, zoragarria da, zenbat euskara ikasten den horrelako lan batean sartuta. Hertu da urritu, murriztu. Berriz ere, Siberuan, bidanko zen, horra saltze zaigu hitza, hertu, eta, bueno, ba, hor, otertan, izan liteke, oturria, edo otordu urria, eta hor sartuko litzateke, ba, ironiazko interpretazio baten aukera, ezta? Zirta da, izekitzen dan suaren onomatopeia, suak egiten duen hotsa, orduan, otzirtan, ba, izan liteke baitare, euskeraz ondo emango luke, ba, afalondo bat. Afalondo bat, sutondoko afalondo bat. Bueno, eta horiek dira, zea nagusiek. Baitare, opekin izan liteke. Opari, zea, sanai esparru horretakoa, ot ogiarena eta janarena dan bezala, ba, opariarena edo oparotasunarena, en fin. Ezeakarri, ni lehenbiziko saioa atxiki zearen forma batekin, eratxeki da elkartu bezala, elkartu, batasuna, eta bueno, ba, gehien bat ez fonetikari begiratzen, baizik eta semantikari begiratzen, zer esan nahi zezaken, ba, bueno, ba, kirateren otordutan, ba, ba, batasunean, elkartasunean pasa, ez da. Horrelako zerbait, baino, ehatxekarri, etxeakarri, metatesi bat beharko luke, ez da lehen esten dudana. Aldiz, hau zorionekon zeta bat baldin bada, ba, saiatu beharko gineke zorroztasunaren izenean, hau ere zeta bezala hartzen, eta beraz izango genduke ez eakarri, alegia negazio bat. Orduan, ez eakarri baldin bada, planteatu lehizke, bi gauza. Bat, eze, negazioa honean joiristea, eze, zatik badakigu, negazioa dagola ez eta negazioa dagola bizkaian ze. Horregatik pentsatzen da negazio arkaikoa eze, zala. Gero batzutan ez eta bestetan ze eman duen, ez da? Bordu, eze akarri izango genduke. Eta bestea da, izatea ez eakarri. Bale, akarri edo eakarri nik akartu aditzarekin lotuko nuke, gehien gustatzen zaidan momentu honetan, gehien gustatzen zaidan aukera akarturekin lotzea da. Eta akartu da, asarretu. Batez ere, negaziorekin doanez, ba, oso ondo ematen du esanaiaren aldetik. Ekirateren otordutan, ez asarretu. Ez asarretu. Ez liskarrean ibili. Ez eakarri. Akartu. Da hitz bat oso importantea, askotan errepikatzen dana, eta oso hitz nagusia, guk ez dauz ez duguna, eta berriz ere, Pirineotako euskalkira dialektora garamatzana. Eta azkeniz, eugon bat bazala, baino arratian dago, beraz, bueno, ez da nire aukera lehenetxia, eta eragon orokorra da, batere ezagutze ez dugun hitz bat, eta alare bizkaitik Siberuraino, garai batean oso zabalduta zegoena, eta esan nahi du, entretenitu, denbora pasa zerbait egiten, entretenitu, distraitu, hoi testu inguruak. Eta, bueno, horrekin esan nahi nik momentuz gehien gustatzen zaitena, izango litzateke ekirateren, bueno, zorioneko, sasoioneko hemen dautenak, hemen godena, ekirateren zeatan, afaritan edo otordutan, ez liskartu. Entretenitu. Horrelako izango litzateke, nik momentuz, gehien gustatzen zaidan interpretazioa. Bueno, interpretazioa hau izan edo bestea izan, garbi dagoena da, edoze hitz bakoitzaren bilegoa zenean, nolatan bultzatze gaitun, nola eramaten gaitun Pirineo aldera. Hori da netzako, benetan, historionetan, importantena.
historia honetan importantena. Hemen daukagu kebe bidankotzen, zori, hert, oitanak bidankotzera edo ekialdera. Eakarri badago, beste zea aditz bat, zaraitzun ekarri, ez da esaten ekarri, guk esaten dugun bezala, esaten da eraugi. Eta eakarri, hor askuek dakar konprobar, baino testu inguru gabe eta ezer gabe. Kontxo, konprobar esan nahi esparru horretakoa izan daiteke, ba, ser inkisitibo, esate baterako, edo gauzak muturra sartu besteen gauzetan, eta horrek osondo emango lukeia, horrelako esan nahi bat balego, konprobarrekin gertu da ona, eta esparru berekoa dana, ba, ondo emango lukeena, gure afaritan, edo lagunarteko afaritan, ba, etzazu muturra sartu besteen zeetan, egon ondo pasa besterik gabe, izango litzateke beste bat. Bueno, akartu, eratxeki, irra, dene, denere, horiek danak Pirineotako euskera die. Pirineotako euskera die. Eta gero, beste batzuk badaude, pues, eragon, zirta, ot, dir, dana balizkoak dia, hau bai, orokorrak dia. Baina, bieren Pirineotakoak dia. Iparriki aldekoak, eta eren bat esango genduke, ja oso, oza, Pirineo, baino oza, bidenko zen topatzen ditugu, oso eki aldean. Orduan, niretzako, honek dauken importantena, azterketa honetatik, eta noski esaten dugun bezala, soluzio asko daude, ezin dugu jakin zehatzen zer esate zuten, baino hemen daukagun euskera, hau ez da euskera batu bat, hau da euskera bat oso dialektala, oso Pirineo usainekoa. Eta berez, ikusten baldin badugu, bai, Irulegi, ba, hortxe dago, Aragonen arroan, beraz, euskalkiaren arabera, ba, bai, egon liteke, baino gero, Irulegi noain dela, 100 urte zegoen euskalkia, hegoaldeko goi Nafarrera zan. Eta pentsatu daiteke, ba, Iruñak bere garaian izandako itzal handiaren ondorioz, ba, hemen hau eskualde hau dena lehenago ekialdekoago hitz egiten zuela, eta gero, ba, Iruñaren itzal handi horrengatikan, ba, mendebaldeko formetara pixka bat lerratu zela. Baina oso Pirineotako oso ekialdeko usaila duen euskera da. Eta horrek implikazio oso importanteak ditu. Zatik hemen bagabiltza ustezko zeakin, bueno, uste dugu euskera batu bat egon zala, eta ez dut kritikatzen hori, esan nahi dut, hori esaten dutenak, esaten dute, arrazoituta, euskera batu bat egon zala, ba, 6. mende inguruan edo, ba, boixe, ba, erromatar garaiaren ondoren, eta euskal dialekto guztiak hortikan hasi diala formatzen. Bueno, honek hori gezortatu egiten du, honek hori gezortatu egiten du, zatik gaurko zaraitzuera honekin lotuta dagoera bat, gaurko zaraitzuera, ba, Irulegiko testu honekin oso lotuta dago, jarraikortasun badago euskalkiaren aldetik. Orduan, bueno, ba, igual pentsatu beharko dugu plano diferenteak daudela hizkuntzaren barruan, eta gauza batzu, plano batzutan edo esparru batzuetan bai egondala batasun bat, ba, elizak eta predikuak eta zeak eta eraginda, baina beste plano batzuetan hemen dialektuak formatzeko, dialektuak aspaldidanik datozela, ez 6. mendetik, asko zere lehenagotik, eta nik uste honek Irulegiko eskuaren konklusio importanteena gure hizkuntzalaritzarako, nire uste apalean da, hau ja zaraitzuera eta erronkariaren moduko euskera batela. Eta beraz, euskalkiak, ba, ez diala, azkeneko 1500 urtetan garatu, baizik eta asko zelenagotik datozela. Hori horrela baldin bada, horrek implikazioak eta eragina du, esate baterako euskalduntze berantiarraren hipotesian. Zatik, dialektuak oso berriak baldin badira, ba, euskalduntze berantiarra argumentu bat topatzen du horretan,
esateko, bueno, bai, behandu etorri ziren eta geroztikan garatu da gaur egun ikusten ditugun diferentziak. Aldiz, honek erakusten baldin badigu, dialektoak askoz ere zarragoak badirala, ba, orduan bizkaieraren eta mendebaldeko euskararen berezitasunak esplikatzea euskalduntze berantiarraren hipotesetik askoz ere zailago gertatzen da. Eta azkenik, bueno, deigarri egin zait gaurko bilera honek gaurko bilera honen deialdian egiten den komentariotako bat eta da bat baskoiberismoari honek emango dion bultzada, dik sentitzen dut baina justu kontrakoa ikusten dut, Iberiar ikasketei garrantzia emango diela, hori dudarik gabe, orain ikusten degula euskera, eta ez, eta euskera, esan nahi, jate batean jartzezana, beraz, jendeak normaltasunez irakurtzezuna. Orduan ez da kontu bat, ez da templo batean inskripzio bat, horrek esan nahi du. Euskaldunek irakurtzezutela, eta irakurtzezutela Iberiar karakterez idatzitako testuak. Orduan, alde hortateken, Iberiar idazkeraren garrantzia izugarri emendatu da, eta Euskal Filologia ikasketetan sartu beharko da, nahita ez. Alde hortateken, bai. Baina, baskoiberismoa esaten baldin bada, esaten baldin bazaio, Iberiar testuak euskaratik ulertzeari, nik uste etor, justu kontrakoa gertatzen dela testu honekin. Zergatik, bueno, ba, oso erresa da, ulertzen. Egun urte da maizago, hainbat testu iberiar euskaratik interpretatu nahi gian. Eta hortxe gabiltza, ez eta bai, eta bai eta ez, eta ezin karrerik atera. Eta euskarako testu bat azaldu zaigunean iberiraz idatzita, da, bi minutun ikusi dugu ue euskara dela. Bueno, ba, bat bi minutun ikusten baldin bada, eta bestea, egun urte da baldin bada mezkigu, ez zinan zeman nundik noa euskera dan, edo euskeratik euskera zarra edo zea dan, ba, garbi dago, ez dela posible. Bat oso antzekoa baldin bada, eta bestea, oso diferentea baldin bada, ez antzematerainoko diferentea, pues, bat euskera da, eta bestea ez da euskera. Hori nire uste apalean, iruditzait horren logika hori dela. Zeren gehatuko litzaidaken besteak aukera bakarra izango litzateke esatea ez. Irulegiko euskeratik, andelosoko euskerara, kriston aldea zean. Eta ez du ematen, bueno, hori arrazoizkoa danik horrelakorik iradokitzea. Eta, bueno, pues, hausi izan da. Ondo segi, ondo eztabaidatu eta ondo pasa eguna. Kaixo, barkatu, agur esan eta berehala berriro banator, baina aurrekoa grabatu ondoren interpretaziorako garrantzitsua izan daiteken beste zerbait azaldu da. Testuaren bigarren zatian, eze akarri, eraugon, utzi genuen bere korrespondentzikin, ez da bere proposamenekin, akarri, pues, akartu, asarretu, eta eraugon, ba, eragon, entretenitu, ondo pasa. Baina hortxe geratu zaigu, otirtan, matriz hartan ikusten genuen ez, ba, aukera askorekin, ba, ez dakigulako. Izan ere ez dakigu, otirtan ere, te bat otedan, edo ze demontre otedan. Bueno, horren inguruan, zerbait azaldu da, eta gero esplikatuko dut, eta hori delata, proposamena da teori TS bezala irakurtzea. Beraz, otxirtan izatea hor dagoen hitza. Otxirtan. Zergatik esaten dugu otxirtan? Bueno, otxir ez dago orotarikoan. Baino, bai ordea horritx. Eta otxirtek horritxera, ba, metatesi simple badago, ez dago besterik. Euskeraz, bueno, ba, sarrien ematen den metatesi mota ez da, baino bai euskeraz lasai-lasai eman daiteken eta ematen den metatesi mota bata, nire lagun fonetistak baieztatu didaten ez, ezta? Orduan, badugu horritx. Bueno, zergatik handa importantea horritx, ba, horritx sarrerara joaten bagara orotarikoan, horritx hitzak esan nahi duelako banketea. Horritxa otordu bat da. Beraz, otxir pentsatzen dugu otordu bat dela, denbora guztin hori izaten nahi gara, eta ara nun otxir otordu bat dan. Eta ez nola nahiko otordua, baizik eta otordu importante bat, banketea. Bueno, otxir hori behin bakarrik azaltzen da, orotarikoan, erreferentzi bakarra dago. Bueno, erreferentzi gehiago badaude baino, modernoak die gehienak. Iturria sorburua bakarra da, eta da, hoien arten atxotitzak,
Hoien artean, hoien artean atxotitzetan ageri da atxotitz bat otxir hitz hori aipatzen duena. Eta gero ba horixek eta zeak eta hartu izan dute hortikan. Bueno, beraz, badugu otxir horritx hitza, otxirrekin lotu dezakeguna, eta falta zitzaigun azkenengo hitz horrentzako ba, ematen diguna ja aukera bat sendoa. Bueno, kontua alare ez da hor bukatzen. Bueno, barkatu, hoien artek dakarren atxotitza da, horritxetan ez du, horritxetan du erhoak ona gastatzen eta zuhurrak berea goitiatzen. Alegia, banketetan eroak ba, barreiatzen du duen guztia eta zuhurrak berriz ba, gorde egiten du. Edo, bueno, modu zuhurrean jokatzen du. Bueno, zergatik handa berezia horritx, horritx hau? Bueno, ba, esaten dugun bezala, erreferentzi bakarra da, hoien artean dagoena, beste inungo referentzirik ez dago, baino erronkarin, barriro, erronkarin eta zaraitzun, topatzen dugu urritx, urritx hori urritx bihurtuta. Eta hemen ja bomba bat dator. Urritx hori zer da? Urritx hori da, otordu bat, ez nola nahikoa, baizik eta asarre dauden auzokideak aiskiratzeko antolatzen dena. Eta asarre dauden hortikan pasatako afari hori egindutenak handik aurrera deitzezaie urriskideak. Adiskideak esaten dugun bizela, urriskideak. Urriskideak die, olako bazkari batean pakeak egindako, pakeak egiteko otordu bat da, bazkari edo afari bat. Karo, hori horrela izan da, gure mezu osoa ja borobiltze zaigu, baino era bat. Zatik, gure mezuan, eskuaren mezu horretan dauden ez asarretu, ondo pasa, eldua izan, hasierako eldua izan, ba, dana benetan borobiltze zaigu. Osea, batetik, hizkuntzaldetik segitzen dugu, zaraitzu eta erronkarin, eta gero gainea, ja ez hori bakarrik. Ez daukagu bakarrik esan nahi koherente bat, ez daukagu bakarrik eskuaren testu osorako esplikazio bat, ez gainera euskalkiaren esparru horretan tradizio izugarrizkoa eta izugarri errotuta dagoen ohitura baten berri ematen digu. Beraz, ba ezin gentzake gehiago eskatu, ezin gentzake atxikimendu edo egokitzapen borobilo gaurik topatu, ba, proposatu dugun interpretazioa eta testuak dionaren artean, ezta? Bueno, eta hori da, berri pozgarri bada, azkenien testuaren hitz guztiak esplikatzen ditugu, eta guztientzako daukagu orotarikoan erreferente bat, naiz zuzenean horrela esaten delako gaur egun, naiz, bueno, ba, batzutan, onargarri dien aldaketak edo aurre ikusita edo proposatuta ze aldaketak fonetiko gertatu ahal izan diren, baina bueno, fantasiarik gabe, benetan oso onargarri diren aldaketak zehatuta, daukagu testu osoa itzulita, itzulpen koherente batekin eta gaina bertako ohituraren berri ematen digun itzulpen batekin. Beraz, ba, konklusio moduan, esango nuke, hau dana ikusita, bueno, ba, uste dute interpretazio saio hau aintzat hartzeko modukoa dela, zeren hau zorizkoa izatea, hainbeste hitz, hainbeste gauza, dana zorizkoa izatea, benetan estatistikoki probabilitate oso txikia dago. Bueno, eta hori izan, eta honen bestez bukatzen dugu. Oraingoan bai, agur!